Asabazarren baratza, untxadun homek ezia. Asabazarren baratzan, untxadun hormek ezian, eguzkiak lehen maitian, otzaldi zoron baten itzuli, jokanago kikatean. Pues la vida en Galdácano en aquella fecha era una vida muy tranquila porque había muy poca circulación. Las casas, toda esta zona era la zona principal de toda la calle, como ahora, la zona principal de Galdácano. 8 urtegaz orduen hasten ziren eskolara, da, 8 urtegaz. Da, claro, bederatzitegaz urtegaz iten zen komuninoa, da, kasualmente bakordeiakin eskolak barrizte ongitu zela. Ze, nik ez tein nos fundutu da zonarik eskolak. Ni joan nintzen 8 urtegaz, da, lehenengo letrak eta lehenengo peusuk antxemonu zen. Doña Pia Arzuaga, viuda de don Francisco Azpiazu. Claro, gero eskolak herri beha zin zen apurtzu bet, da, eskola barrizte odin behazan zen, goien mutilek eta behan neskak eta ez egon besterik. Da, claro, dano patera, komunipez, desebez, da, akordeun erregulara intomintu noso-nos barrizte odin behitu zela. Da, pasegin duzan sakristerire. Zorduen sakristerien, behiten gindu zen domeketan, zerak, teatroak eta iten gindu zen, jan zertzen gintu zen, da, eszenario txuetuk gindun, da, don Franciscoko emotuzkun zera, kartilia komuninu iteko, ze gaurro ez daitu lango zeripadeki bai, orduen, bueno, aite guria eta kredoa eta salbea eta, bueno, danak buru sartu behazian. Jokan agokikatea, ate gorri zurezkoa. Ate gorri zurezkoan, eurizarrek ustelduan, marrazkiloek bide bihurrin, dirdaitxuez y por ejemplo estaba el bar de Vicandi, un poco subiendo hacia el ayuntamiento, estaba a continuación del bar de Vicandi el cine. Después del cine había un caserón grande, tenía en la parte de abajo pues tenía una carnicería, una frutería y un almacén que era precisamente nuestro. Da, noso nos konpondu zituen eskolak, dator zen don Miguel Primo de Rivera, bederatzi urtean osan manduen. Da, etor zen don Remigio Gandasegi, Galdakoko semea zan, Amadeo Gandasegi anaia. Da, etor zen, da gu mongolitatxo elez bederatzi urtegaz, banderatxoko ite, bandera espainola, plazan resegimentu iten, da, gu argitatu zela eta, da bata kondekrazioetan ekarri hoen, bueno, alak guztiek aldean. Bai, bainon, amona zar bat. Amona xar bat, zazpibegiko baratzai, dehadarkarim jaioan, marrubilapur nenkusanetan, biziote dut gaixuan. Bueno, lehenengo eta behin aipatu behar da, Espainian bigarren errepublika indarrean jarri zala. Eibarren izan zen lehen da bizikoz, baina arratzaldera arte esan bermatu aginte eredua berri bat ez zegoela. Monarkiaren eta Alfonso Amairugarren zan orduko erregeak alde egiten dau, berak dino ez duela odolik gure izurtzerik monarkia edo republika ez da behido horretan, alde egiten dau, eta bigarren errepublika jartzen da agintean. Galdakoko bizimodua nik 13 urte neukazenean, izan zen nik esango nuke erdi agrario eta erdi industriala. Gehienok esplosibozko semeak gara. Kulturaren aldaketa dator, ezta? Ordura arte, Galdako izin da lurrari lotuta edo nekazaritzari lotuta
bizi izan dagoen herri batek, da hemendik aurrera beste ekonomi bide bat agertzen da ez, industria. Orduan, gure Galdakako jentea bizi izan zen, bai baserritik ondino, ganada burbet baukan, eta industriatik. Orduen hasten da dinamita, dinamitaren inguruan fabrika txiki batzuk, eta modelo sozial alderatzera doa. Politika munduan hamarkada gogorra izan zen, bai estatu mailan eta bai gure herrian, gure Euskadi maitean. Orduko hamarkadan alegin guztiak egiten hasi ginen, 31. urtean Lizarrako udalen batzarrean onartu zen gure araudia, gure estatutoa kongresora eroan eta kongresoan aprobatzeko. Azken batean, bigarren errepublikak zetako moten dugu gaitasuna. Iritsi politikoak, iritsi sozialak, zango duke populua, herri osoa, indar berrituta bere adierazpenak egiten ditu, hauteskunde bidez, erakunde barriak antolatuz, eta langileek eskubide berriak lortzen dituzte, erakundetu egiten dira lana harremanak, eta errepublika honek ere laizismoa izango du helburutzat, hau da, aginte zibila eta eleiztarren agintearen bereizketa. Eta hainbat katolikok hori eraso moduan sentitzen hasi ziren. Berez, programazan, eleiz agintean, eleiz aginteriak, eleiz esparruan eleiz aginteriak agintzen dute, eta gizartean estaduko agintariak dute agintaritza. Kultura batetik bestera pasakeran, imaginario aldatu behar dago, ezta? Osea, bestera batera pentsatu, beste ulermenak uki, inguru bestera batera ulertu, gauza barri edatazolako, ez? Da, da lengoak barriztau egiten dire, batzuk desagertu ingo dire, beste batzuk barriztau, baina, gara, pauso guzti horrek bere denpora eskatzen dago. Gero, erlegio alderditik, erlegioa geratzen da, zezango zut, aparteko kapitulo modure. Ja, ez da bizitza guztien sartuko, bozio personal bat izango da. 1996ko otsailean egindako hauteskundetan, halako hiru erpin edo hiru angulo, hiru bloke bereizten dira. Hiru hankako gizarte bat dago Euskal Herrian. Zeintzu dira indar horiek? Alde batetik, indar barri bat sendotu egiten da hauteskundetan, eta indar barri hori jeltzaleena izango da, hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Partido Nacionalista Basko, beste erpin bat oso garrantzitsua batez be hirigunetan eta industri guneetan, eskerreko indar republikano eta sozialistak, eta gero Frente Popular moduan bilduko direnak, eta hirugarrenak eskubikoak. En Galdakao teníamos entonces, te estoy hablando ya de la época de los 20, cuando la dictadura de Primo de Rivera. Si quieres, dos grupos políticos. Uno, el nacionalista, que ya había evolucionado bastante desde... ya tenía una fuerza importante el nacionalismo en esa época, y el otro, había un conglomerado que llamaban la Liga. La Liga, se habían agrupado en la Liga conservadores, tradicionalistas, en fin, tenían la Liga. Teníamos el Bazoki, había el local de la Liga, tenía un local de la Liga. Y enfrente estaba la Casa Roja, el Bazoki. El Bazoki estaba en la parte de arriba, en la parte de abajo había una taberna. Y yo era secretario del Bazoki. Eta eskubiko horretan, bi eratakoak daude. Alde batetik, monarkia barriro indarrean ekarri nahi dutenak,
Eta gero beste batzuk komunion tradizionalistakoak, eta komunion tradizionalistakoak monarkia indarrean jarri nahi dute, baina euren erregea, hau da, karlisten hildokoa. Eta tradizionalista hauek Euskal Herrien indarra handia auken. Eta aukera guztiak erabiltzen zituzten, barriro euren monarkia tradizionalista hori, monarkia konfesionala, jangoikoa jarriaz helburu moduan, eta erabiliko dute alde batetik estrategia parlamentarista bat, hauteskundeetan aurkeztuko dira, baina aldi berean talde armatuak prestatzen, entrenatzen, hasi 1992tik aurrera han hemenka. Eta 1996an talde politiko hau, tradizionalista hauek, baita ere euken halako talde armadarako edo zibilek, baina armadarako prestaturik.